benetan ezin dugulako ulertu nola den posible Nafarroan aldaketa errealitate izatea, eta hemen ez. Nola ulergaitza egiten zaigun, autogobernu ponentzian adibidez, EAJak eta PSek herri ikuspegi guztiz desberdina azaltzea, baina ez izatea inongo arazorik gero gobernuen batera egoteko. Gobernua ez da azken finean helburu politikoak egikaritzea, eta helburuak ez dira ikuspegiaren arabera finkatzen. Niretzako ez da logikoa herri ikuspegi desberdinak dituzten bi talde politikok, hain desberdinak dituztenak, horrelako lasaitasunez gobernatzea, beti ere helburua partxeo soil bat ez bada behintzat. Eta ulertu dezaket zenbakiak ematen ez dutenean, azken finean zure helburu propioak jetxi behar izatea, edo eta erdibideko helburu batzuk planteatzea. Baina asuntoa da hemen zenbakiak ematen dutela. Hemen zenbakiak ematen dute. Hemen aldaketarako kopurua ziurtatua dago. Hemen aldaketa egin daiteke.